Eta hasiko gara, bueno, hasieratik edo. Nekazaritza diputatu. Lemoako alkate orde, Barne Sailburu. Legebiltzarreko presidente, Sabino Arana Fundazioko presidente. Guztira politikan zenbat urte egin dituzuzuk, Joamari? Bueno, ba, lehenengo zerrendan legebiltzarrerako hautagai, baina nahiko behan, aurkeztu ninduen, 1980-an. 80-an? Bai. Orduan, bueno, jotzen badugu politika sendo horretan sartuta burubelarri, ba, 2005-garren era arte, bai. Eta 15 urte. Sendo-sendoan. Bai, hori da. Eta 2005-garrenetik, eta 15 urte, zango dut. 2005-garrenetik onantza, Sabino Arana Fundazioko presidente izanaz, 14 urte. Eta horri txek izan zire. 40 urte. Izan dire, bai, 40 urte, bai. Ze kargutan egon zara, gustoen? Ba, ez neunke jakingo ezbardintzen. Danetan egonaz gusture. Zer gaitik, esan gure dut, ardatz, bakar bat deukielako, negonaz enkargu guztiak. Hau da, herri zerbitzari izatea. Eta hori da, eukido dana, esan gure dut, neure esku, eta ohore bat izan da, horregatik ez neunke ezbardin duko, zeinetan egon nintzen guztura. Kargu batean edo bestea, baina lan horretan beti guztura. Baina danetan guztura, bai. Orain azkena 14 urte, esan duzu, Sabino Arana Fundazioko presidente. Bai. Hori ere utzi duzu alde batera. Bai. Hitz hauekin agurtu ondoren. Guretzat eredu bat zara, jeltzale moduan, abertzale moduan, euskaldun moduan, erreferente bat, eredu bat. Zara eta izango zara beti. Maite zaitugu. Danok maite zaitugu. Ortuzar jaunaren eskerritak. Enola sentitu zinen zure agurrean, hainbeste jenderoren berotasuna jasota eta? Ba, lehenengo eta behin ez jakinean zan, ze hori izan zan gure sari eguna, hau da, Sabino Arana Fundazioak eskerrak emoteko antolatzen dagoen gala bat, Arriaga antzokian hain zuzen. Dena lepo beteta? Eta lepo beteta, urtero-urtero alain izaten da. Eta azkenean, Andoni Ortuzar, gure alderdiko presidente danak, igone ban, eta benetako sorpresa bat emone ustan. Zelan senditu nintzen oso unkituta. Eta barriro be, zorrak ora, horbe eskertu beharrean. Juan Mari, utzi zenuenean etxekoek zer esan zizuten? Juan Mari bazen garaia, alapena hartu zuten, zer esan zizuten? Gu beti ulertu dugu politika joan etorrikoa dela. Bai. Sartzen zarenean politikan, buruan euki behar dozu eta bihotzean bebai, handik bueltan etorri behar dozula. Eta horrekitik gurean ez da egon, ez negarrik, ez pos handirik, ez joatea gaitik, ez etortzea gaitik. Hori izan da. Gauza jakina zen eta? Bai, bai, badakigu, politikan sartzen danak bueltan etorri behar duela. Politika gaz, neuk uste do, behintzat, inoz ez litzatekela egin behar politiko profesionala. Politikan, hortatik bizi, ez da? Izan behar duzu politikari, baina ez politiko. Hau da, zu politikari ekin behar dutzezu, baina ez duzu profesio egin behar politiko lez. Hori da. Gehiago bokazioz eta, ez da, esan nahi duzu? Bokazioz eta herri honen zerbitzuan izatea horretzat hartuta, eta hori da, bai. Eta zerbitzu horretan lanen aritu zinen, legebiltzarreko presidente karguan, kargua honen lasi hartuta gainera. Mandako botoen gehiengoa, gehiengo osoa Atutxa Jaunak lortu duenez gero, Eusko Legebiltzarreko lehendakari hautatuta geratu da. Legebiltzarra osatutzat deklaratzen dut, eta oraingo honetan gure lehendakariaren jakinean ofizialki ipiniko dut. Legebiltzarreko presidente. 1988-tik 2005-era. Gogoratzen zara proposamena nork egin zizun, Joamari? Ba, Ardanza lehendakariak eta Xabier Arzalluzek. Biak. Batak lehendakari sanak, eta besteak Xabier Arzalluz gure alderdiko presidentea sanak.
beste kasu baten, lehenengotan, 91. Ardantza lehendakariak deitu ustanean herrizaingo sailburu izateko, ordu pare bat egin ebasan, kristoan aleginak egiten, Ardantza lehendakariak... Zu konbentzitu nahian? Zu konbentzitu nahian edo? Bera konbentzitu nahian neuk, Ardantza, erratuta egoala. Ez nintzala ni, pertsonarik egokiena, kargu horretan izateko. Baina alanda guzti be, ez neban lortu, ze Ardantza onelakoa da, eta azkenean, bueno, ba, etxean komentatu ostean, da, erantzuna emon eutzen baiezkoa. Eta gaur, aeguna, 1981 urtarrilako 29 aste artea, uste dut zala, aeguna balitz, barriro esango neuzkio baietz. Berriz ere baietz. Bai. 78 urte eta artxiboan nola arakatzen duen, bere artxibo propioan, ze fresko dauzkan hor karpeta guztiak eta. Gero hori bai, iristen dira, bueno, espero gabeko momentuak eta polemikak, zuri ere bat elduzita izun, Espainiako auzitegi gorenak, sozialista abertzaleak talde parlamentarioa ez desegiteagatik kondenatu zintuelako, zu lehendakari zinela. Zuk aseratik zenuen alere susmoa errezeloa, hor beste asmo bat edo bazegoela, za? Zigor horren atzean. Asmoak argi egozan, da bagenkian gainera, ze justizian bertan ben badagoz pertsona zintzoak eta komentatzen euskuenak zer gertatzen zan hor barruan, da zeintzu ziren arrazoiak, gure zapalkeria aurrera eroateko justizi horretan egozan pertsona batzuen gandik. Baina dana dalatik, ez egoan ezelako izpiripe zalantzarik gure artean, maiko hiru pertsonaren artean, Gorkaken Erkontxi Bilbautani, beste bi izan ziren sozialistea eta Alderdi Popularrekoa, aurkakoak, baina ez egoan ezelako zalantzarik lehen esan dodan, nean hildotik, hildo berberetik jarraituta. Hau da, gu herriaren zerbitzuan gengozan. Eta gure erakundeetan zinez egiten genduan eta egiten dugu. Eta ez gengozan prest, inolako astakeririk onartzeko eta gure erakundea zapaltzen etorren nari atea zabaltzeko. Eta hori zan arrazoi bakarra, bagenkian guk peaje ordain benetan garesti bat. Aurre egin behar gentzela, argi egoan, eta lan izan zen. 2003-etik, 2017-era arte, Europako erabakia estatua kondenatzera etorri arte, urte guzti horretan, horri biliginean, jotake aurrerantza. Eta zer da kontua, gainera, dibider errubako, botak izan ginen gu, Euskadiko gorengo auzitegiaren gatik, baina hala handa guztibe gero zapalkeria torri zan beste leku batzuetatik, eta estatua kondenatua izan zan. Eta hori da, norberaren kontzientziari barrura begituta, horrek emoten dut zula zaitasuna. Epaiketa hark egia da, bere garaian, bete zituela egunkari guztietako azal guztiak, eta telebistako albistegiak eta ere, bai, ikusi bestela. Goizeko 10:30 hasi da epaiketa puntual. Akusatuak aretoan sartu direnean, lasai eta ia-ia umoretsu ere ikusi ditugu. Haiekin batera Gorka Kenerren hainbat senitarteko eta Juan Mari Atutxaren emaztea eta seme bat. Juan Mari Atutxak uko egin dio akusazioaren galderei erantzuteari eta beraz, fiskalaren galdeketarekin hasi da epaiketa. Euskaraz erantzun du Legebiltzarreko presidente ohiak. Eskubidea dodala eta indarrean dagoen legearen arabera, neurea dodan ama hizkuntza erabiliko dodala erantzun guztiak emoteko. 11 urte geroago, Juan Mari, auzitegi gorenak epai hori ezeztatu egin zuen, ala egin behar izan zuen, Estrasburgoko giza eskubideen epaitegiak ebatzi zuelako, Juan Mari Atutxak ez zuela epaiketa justu bat izan, huraxe zen titulada. Zuk nola hartu zenuen, berri hori? Bueno, posez, itxaroten genduan. Ze, zapalkeri utza izan zen urte horretan eta itxaroten genduan. Da pose zer gaitik, bueno, ba, baren genkian guk, jente askoren artean oso, esan gero, zalantzak egozala. Eta zelako zalantzarik ez, behar bada, neure alderdi inguruko jenteen artean bai batzuek. Eta sarritan esaten dut, horretara, une honetan, baten batzuek esango ebela, horrek arratia arrastokilo horrek nora eroango gehitu, hori da. Baina arratia arrastokiloak arrazoia ikusten eban,
eta gure zerbitzu juridikoak anera legebiltzarrekoak argi ikusten eben, ezinezkoa zala, guri Gorengo Auzitegikoak, Madrilgo Gorengo Auzitegiko presidente sanak, Hernando Jaunak, emon euskun ardure agindua betetzea. Horregaiti ba, ez guan ezelako zalantzari, bagenkian ordaina, baina ez neunkan ezelako arazorik aurrera tiritzako. Juan Mari, egia da sententzia hura markoan sartu nahi zenula? Etxean dekot, sententzia bera, da euro bat, kalte moralak eiti, indenizazio bako berrune banik. Euro bat? Geuk eskatu genduana. Euro bat. Euro bat? Euro bat. Eta joan nintzen, Madrilgo hazienda osasun zaileko delegaziora, formalizatu nebazan dokumentu guztiak, eta euroa ingresatu eustien gero, neure kontuan, hori. Sartu zizuten euroa? Handi atara neban euroa. Eta dekot euroa eta sententzia, marko baten oina astitzu nabil gainera fundazio eitzita ostean. Eta A, marko baten ipinteko dekot etxean. Horaindik ere ipinteko. Markoan ez ditugu jarri horaindik. Bai. Nahi balezu, hau, sententzia eta euroa jartzeko zuretzat. Bale. Markoa, etxerako. Zeukindakoa da? Ez, hemengoa da. Berak ekarritakoa da. Baina nik maitasun guztiak ekarri. Dauka maitasun simboliko asko. Begira, zure baimena moten bat eustu zuen niko do. Sententzia, euroa, da zure argazki bat hemen. Benetan! Bai. Bale. Izten dauztezu? Hombre baiet, emango dizu gero argazkia. Gero, nire biloba pare bat ganera, zure gana begitu... Euroari baino gehiago igual zuineri. Eta argazkia ikusten da benean, Europe begituko dutzi argazkiari, sententziari baino gehiago. Ba, jungo naiz nizure txera, meriendatzera zure hilo betu. Bale, hori hilo betu. Bueno, eta horrein jabai, lehen zuk zer horrek ere aipatu duzun bezala, Juan Mari, 81tik 88ra, barne sailburu. Urteak aipatu ditugu, baina ze garaitan izan zinen zu barne sailburu? Baina garaia penagarrizkoak. Penagarrizko garaiak izan ziren. Zana, 81ko otzailaren 7an nire juramentua lehenengoz, bigarren, 85ean, urtarrilaren 5ean edo 4an izan zen, eta 88ra arte izan nintzen sailburu. Bai. Eta benetan mingarriak eta uler ezinak izan ziren, gehien be hileta mesak. Erailak ugari, eta jente asko etorrena, inok, ez eban ulertzen, astakeria antzua gainera. Ze izango balitz, astakeria egin, da zeuzer lortu fruitua, atara. Baina ez egon, ez elako fruiturik, astakeria egin antzua. Eta horregaiti ba, benetan, tristura. Ikeragarrizkoa, urteak joan, urteak etorri. Egia da, zu terrorismoaren jomugan ere izan zinela. Ezakin nola bizi den bat, egoera horretan? Bueno, barriro belengoa, norbera barrurantza begitu, gorroto barik, ezelako mendeku zaletasun barik, eta aurrera, tiritu. Ni parenkian zer gertatu daitekean hor momentu horretan, ze alegintxoak egine bezan. Baina, bueno, nire kasu horretaz ez jate gehiagi gustatzen hor, bastarrak aztintzea. Hori gert, baseu zan, eta momentu honetan zorionezko sentitzen az, zein de kasua esate baterako zuokaz, zurinegaz da zuokaz hemen egoteaz, gero. Benetan. Hau pazu, gure bai. 26 urte eskoltarekin. Bai. Eta irakurri dugu gorrotorik ez daukazula. Ez da, izpiri bez, ezelakorik bez, ezke mendeku zaletasuni bez, ezelakorik bez, ez. Bizitza aurrera doa, baina gauze bat, ahaztu barik ezertxobe. Ezertxobe ahaztu barik. Eta neure etxeko inguruko, 10 biloba deko daz, eta alegin duten az behintzat, dana jakin deiela, herri honetan zer gertatu dan, urteak joan, urteak etorri, eta horrelako bide antzurik inoz hartu ez daigien. Eta karmak utziko zituela iragarri zuenekoa, nola bizitzen zenuen zu? Hori izan zen, 2010ko urriaren 11an, hain zuzen, eta eukiken du azan beste kasu batzuk, esate batako 1988an, irailean uste hoti izan zala, sueten bat deklaratu eban, etak, 2000an sueten apurtu eban, lehenengo militar bat eraile eban, da gero Fernando Buesa, da Jorge Díaz, hain zuzen, otzailean, egunokaz, bete dire,
hogeita bost urte. Hogei. Hogei, ez da, bai hori. Hogei urte, parkatu, hogei urte. Eta, bueno, apurtu zan, baina etorri zanean, gero 2006 garrenean izan zan beste zueten bat, Martiaren hogeita bian, zan bienvenido egunean gainera izan zan. Habe, zapustu eben, zuetena, eta gero etorri zan, 2010-ko lehen aipatutakoa. Ba, zoramenez, behin betiko behintzat, itxi deiguzan horrelako ekintzak albo batera eta joan gaitezan beste bide batetik. Errespetuz, alkar, errespetatuz, hori da. Eta hori izan zan sentimentua, baina, bueno, hemen gabiltzen be, eta nik uste dut oinarri indartzuak ipinita dagozela bakea behin betiko lortzeko, eta bide horretan alegin guztia egin beharra daukagu guztiok, zuok, nik eta herri guztiak. Hemen gaude eta pozutzen naiz kantu hark esaten duen bezala. Ez da, Juan Mari? Hori da. Legebiltzarreko presidentetzazu gero Izaskun Bilbao hori utzi zenion. Eta guk, Juan Mari, itzekin dugu Izaskun Bilbao berarekin. Abai. Eta galdetu dio guztutaz, galdetu izkio guztiazki hiru gauza, Juan Mari. Batetik, ea nolako legebiltzarreko presidentea izan zinen zu. Bestetik, nolako lankide eta lagun, nolako kolega zaren. Eta bukatzeko, zure lehendakaritzatik zer hartu zuen eredutzat gero bere lehendakaritzan, bere presidentetzan aplikatzeko. Badakizu zer erantzun digun Izaskun Bilbaok? Ez dakit. Ba, adi, behiak eta belarriak, Juan Mari, Izaskun Bilbao. Netzat, pertsona zintzoa, zuzena, liderra instituzio horretan, humoretzoa, eta baloreak beti defendatu izan duen pertsona bat eta lehendakari izan da. Eta horrelakoa izateagatik ere sufritu izan dau 16 urteko injustizia itzela. Nik uste dut, Juan Mari leiala izan dela egondan instituzio guztietan, alderdian, lagun bezala eta legebiltzarrean ere, eta gainera gaur egun ere, adibide bat, barne sailan berarekin lanean egon garan talde osoak noizbenka oraindik ere baskariak egiten duguz, beraz, lidergoa ere mantendu izan dau, eta egun hauetan badakizue beragia, amaitu daula bere bizitza lankidetzako ofizialtasun horretan lankidetza, eta hartu izan dako omenaldiak erakusten dabe zelako izan dan Juan Mari. Bere, gogoratuko da bera, zergatik esaten dugun gainera, pertsona leiala, laguna, langilea zerrezanik ez, eta eskuzuria. Azken batean ikustot, guztioi erakutsi digula instituzioaren, legebiltzarraren garrantzia, eta gure izateko ardatz nagusienetariko bat dela. Defentsa hori egiteko modua, eta gainera aitzindaria izan zen legebiltzarraren transparentziaren inguruan egindako lana ere, nik uste dut bide hori erakutsi zidan, eta behar bada hori nik uste dut betirako gelditu dela. Antza, zerbait ona utzi zenuen, urrena etorri izenaren eskuetan, Juan Mari. Laguna da, eta behar bada, zahera zinio, apurtxuen bat nik uste dut bat deukala, nire nitaz aipamena eikeran, nik uste baiet. Gara aipatu duen guztietatik bat egia da, noz behinka batzen gara. Afari den bat, edo? Gobernuaren egondakoak, ez urnietan biltzen gara, da ganeko egun baten, oin datozen egunetan izango dugu, zagardotegi baten, hor hogetaka barne zailean izandakoak biltzen gara. Txotxe egiteko. Bai, txotxe egiteko. Hori importantea da, hori behintzat mantendu, Juan Mari.